egunon. Bueno, iritsuloko lagunek nerire bai bideo bat grabatzeko eskatu diate, aste nagusia nola bizi dudan kontatzeko. Itxaso da nire izena eta futbol jokalari hoia naiz. Eta, bueno, hasiagarragatik etorri naiz bizikletan Donostiako aste nagusira. Ez nago batzuko laguna bezain urruti, beraz aukera dut hemen asteaz gozatzeko. Bueno, lehenik eta behin, zorionak eman nahi nizkien Donostiako piratei aurten ere egiten ari diren lanagatik. Osea, Donostiko jai herrikoi eta parte hartzailea bultzatuz, eta baita ere zorion du atzo sardinaren kofradiak antolatu zuten manifestazioa indarkeria matxista eta genero berdintasuna indartze aldera. Hau guztion borroka da eta aurten ere ba, zorionak eman nahi dizkiet batez ere gizartean isilarazita dagoen indarkeria matxista eta genero ezberdintasun hau ba, alde zarrekitako kaletatik oiukatu genuela kondenok elkarrekin. Bueno, gaur goizeko amaiketan patinetan ibiltzeko asmoa nuen, baina atzo gaua pixean luzatu zen eta gaur ezin ezko izan zait amaiketako iristea, beraz hori baino batengatik aldatuko ez. Eguraldi paregabea daukagu eta gero-gerokoa. Beste nagusiko programaz, kanpoko artistez gozatzeko aukera ere badago. Donostia Museoa. Egunakin jarraitzeko ondartza zaldatu eta Zurriolan zelta musika kontzertu bat entzutea etorri gea Kursaleko aterpera aita musikalaria da eta zinitan ez ezetu esan plan honi. Horain bere ala danasteko prest, eta hemen food truck eta postua daude, gantzeko ere toki proposo izan egiteke. Ánimo, bátete de barranero, entonces. Hasta ya, Lucía, y tengo data. ¿Cómo pasa?